orain entzungo dugun olerkiaren izenburua hauxe da, aurreko marrak. Bertan, Joseba Sarrionaindiak esku aurrean ditugun marretan zer irakur daitekeen azaltzen digu. Entzun, entzun arreta olerkia, oso polita baita. Bizitzaren goldeak marratu zizkigun aurretako hildoak, eta hildo horietan dautza gure bideguziak. Hor dira zeharkatuko ditugun ziutateetako karrikak, hor dontzelan igartiak eta idigorriskak, hor trenbide amaigabiak eta arpoia daramaten baleak, hor izpiluen bestaldeetan errino zeroen harineketak, hor amara umedatuak eta zelaturikako borrero langabeak, hor ezur zaharrak eta lemari gabeko itsasontziak. Aurreko hildoetan dira guziak isladatzen, izei bakartiaren irudia laku bazterrean bezala, eta ilobi berberean erortziren gaituzte, gu eta gure marrak, gu eta gauza horik guztiak.